It's our last chance. Beste esparru artistikoetan bezala, 27ko emakume poetak naturaltasun osoz moldatzen ziren belaunaldiko gizon olerkarien artean. Haien nahiak eta eraginak berberak ziren. Hala ere, bakarrik gizonen lanak izan dira gogoangarriak. Zea, nork ez du ezagutzen Lorca, Alberti, Cernuda edo garaiko hainbat autore? Baina hona hemen aldi bereko beste poeta batzuk. Lucía Sánchez Aornil, Marina Romero, Josefina Bolinaga, Elizabeth Mulder, Maria Zegarra, Margarita Ferreras. Haien izan geroko egoera politikoak izildu zuen eta egindako poemak agertu ere ez dira egiten testu liburuetan, naiz eta pertsona gogotsuak izan kultura eta politika mailan. Hau dela eta ordua 3. desafioa. 2 proposamen egingo dira, eta haietako bat asmatu eskero, erronka gaindituta legoke. La extranjera. Parto de nuevo. Inútil ha de ser cuanto me digas. Tiéndeme la mano que me acariciara y olvídame. Olvida, por mí y por ti. No soy una loca, no soy una rara, mas no soy de aquí.